Kontsumobideren zeregina da kontsumitzaileei eta erabiltzaileei informazioa ematea. Haiek prestatzea, segurtasuna zaintzea eta euren eskubideak defendatzea. Partaide diren eragile guztien erantzukizuna sustatzeko eta kontsumo ekintzetan zor daitezkeen gatazkak konpontzeko, Euskadiko 3 lurraldeetan ditu profesional taldeak Kontsumobide. Kontsumobidek erreferente izan nahi du kontsumoaren eremuan. Horretarako, merkatuek hobeto funtziona dezaten eta merkatuetako segurtasuna hobetu dadin lagunduko du. Bizkortasunez eta eraginkortasunez jardungo du. Kalitatezko prestakuntza eta informazioa eskainiko ditu. Herritarrenganako hurbiltasunaren alde egingo du. Eta behar eta joera berriei aurrea hartzen ahaleginduko da.